Mota guztitako pilotak izan dira, niri logikoa iruditzen zait, eta bakoitzak bere pilotak aukeratu ditu. Egia da, pilota batzuk beste batzuk baino beto igual nire kasuan joaten jatasa, baina azkenean bakoitzak bere pilota ditu eta ez da inolako protestarik egon behar inoiz ere ez. Nireak igual pixka biziagoa dira, ez? Bakoitzaren jokatzeko eragaitik, bakoitzak bere pilota egokiak aukeratu ditu eta bakoitzak bere izan du, ez? Fizikoki ondo heltzen naiz, atzamarra ere hobeto daukat eta ez da inolako aitzakirik izango, ez? Orain ja egunak itxaroten, finala iristeko eta momentuz ondo. Aurkariago oso fuerte ikuste dut, ez? Azkenean zer gaiti dago finalean, nik uste dut txapelketa oso nahi duela, fizikoki ere oso ondo ikusten dut, eta partidu gogorra espero dut, ez? Pasan urtean finalera iritsi izan, aurten ere finalean dago, eta ikusten da, lauterdi barruan oso ondo jokatzen duela, ez? Nere pelotak bilatu jut, igual beste batzutan baino gehiago kosta zaigu, beste elekzio batzutan igual pelotak gehiago ikusi jut nere guztokok, gaur behintzat bilatu jut eta guztua, eta bereke jokatzeko mugu jo, baina nerek baino desente bizigok irudez ezkit. Bakoitzek bere baza jokatu behatu, nik nere egin mineto saiatuko naiz, baina partidu nire zein momentutan ikuste galin bat beste pelota bat komeni zaitela, behidatzea jongo naiz eta bakoitzek bere bazak aprobetxatzen saiatuko geha. Ilusioz gainezka, ondo aurkitzen naiz, gorputzaldi onakin, lasai nau, bakit partidu benetan zaila dauketela, motibo askongatik, beak aurreko partiduk irabazin dizkitelako, baitare jende askok eta bai bere prestatzaileek eta guztik izan duelako joan bezala ez dela inoiz egon, nik uste favorito argi edala beha eta partidu oso zaila dauketela.